etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Aupa, ongi etorri Gamerauntzia saioaren denboraldi berrira, laugarren urtez, naiz irratian, bideojokoen gaurkotasuna jarraitzari ekingo diogu berriz be. Laugarren denboraldi honetan, aldaketak etorriko die, asteko ordutegi berrisa estrenatuko dugu, bai astelenetan, seiterrietan Twitchen izango ga zuzenian, eta badakizue Twitch kanalean, daukozela aukera, txatetik komentatzeko, iruzkinak egin, eta gurekin hitz egiteko, interakzionatzeko. Eta bestalde naiz irratian, igandeetan, sortziretan, entzun gaitzakezue FM-tik. Horren ostean, saioak Spotify, iVoox, YouTube, Peertube, eta beste hainbat plataformatan izango dituz eskuragarri, eta baita txapa irratian be emitituko da. Oporralditik bueltan, ohiko gonbidapena egin nahi dutzuegu, Gamerauntzia hau irratsaioa da, baina honez gain, Gamerauntzia gauza gehiago dauzka. Adibidez, Euskal Bideojokozaleen komunitatea izanik, badauzkagu webgunea eta Telegram taldea. Webgunean analiziak, albisteak eta bestelako gauza pila bat irakurtzeko aukera daukazue, eta baita idazteko, ez bakarrik irakurtzeko, hau da, blog hau komunitarioa da, eta idazteko grina baldin badaukazue, bideojokoa gustatzen baldin bajatzue, industria edo jokoak berak, badaukazu aukera idazteko eta bertan argitaratzeko. Gainera, esan dugun bezala, Telegram taldean parte hartu zeikie, bideojokoi buruz hitz egin, partidak antolatu, edo besterik gabe, saletasunaz edo off-topiketaz berbaiteko euskeraz. Neu Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare Aritzo Driosola, eta Landerun zueta, haupa, aspaldiko. Haupa. Haupa, ratxaldean, usto kamarik bofez dela. Bai? Ontxo bituet eta. Entzuten jatzu, garrantzitsua ahotsa da, eta hemen gurekin zare, ez? Hori da. Oso ondo. Bueno, Anitzuli. Da, Lander, eta nik uste dut, ez dakit seinale hona da, nola hastea, baina aurrera, ez? Hasiko analiziekin. Bai. Albisteekin, barkatu. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Egize da, irratsaioa sartu dugun atsedenaldi honetan, bideojokori buruzko albiste pila egon dizela, ez? Azken finean, Gamescom asokie, ez? Aurkezpenen bat edo beste egon da hortik, eta baina, egize da bai, pentset baten batzuk gure saiora itxaren gure izen da bela, euren aurkezpen handizek etxeko. Hori izen da, pasadan astean Nintendok eta PlayStationek, hemen kasu hori ez da, euren aurkezpenak enbi esan. Aitzakize beba da, ez da gure saioa, Tokyo Game Show asoki engo da aste honetan, irailaren 21-etik 24 bitxartien. Eta horreri lotute, ja hartu da behotxura bat, normalien aurreko hastien, euren aurkezpenak etxeko, ez? Alde batetik Nintendo Directa, eta bestetik State of Play. Eta, bertan, Tokyo Game Showen bai egongo dire Xbox, Capcom, Sega eta beste hainbat. Nintendo eta Sony ez, baina, esan dugun moduen, aparte ingo dabe, aparte inda zeren aurkezpenak, ez? Orduen, nahi badozuen, apurka hasiko gara, bakotxak zer erakutsi dauen repasetan, segizitzen nahiko gauza interesgarrizek aurkeztu da bez, ez? Denengo eta behin dekogun Nintendo Directa, pasan hastien 40 minutsu inguruko aurkezpena egin bien ez, Kyotokoak. Eta batez be, data zehatzik barik, normalien direktatan esaten dabe, egoingoan erakutsiko duguz, udaberri honetan edo negu honetan, Switchen kaletuko dizen jokuek. Ez da izen kasuen, nahiko orokorra izen da, ametik datorren urte erdira arte erakutsiko da zen jokuek, argitaratuko da zen jokuek aurkeztu bi esan. Baina bai badakize, gehizen bat ikusi genduzela berregitiek eta bermasterizazioak, ez? Hau da, remakeek eta remasterrak. Ez bien holan iragarri momentu baten bez, baina ja behin errepasoan ja argi geratzen da holan izen zala. Saio amaitzuk eran, ez, direkta amaitzuk eran emun bien esusteko handize Paper Mario The Thousand Year Door izen zan. Sagako sagan jarratxaiek ondo ezagutuko da benez, hau Gamecubeko bideojoku izan, 2004 urtien berez kalderatu zana. Eta honen alako remaster bat ingo dabe, ez, ikusten da, bereizmena ego da bela, apur betorre argiztapena, testurak ikutu da bezala,
baina berez GameCubeen estrenezan jatorrizko joku hori da Switcherako moldatute, ez? Orduen, Paper Mario klasikoan mekanika ikusko guz bertan, hau da, txandakako borrokak, ezer berezirik barik, JRPG bat izango gazan moduen, alan dabe aksinozko botoi dinamikoak eta jobierko dire unesatzetan, esplorazioa, mini jokuek, eta batez be humore piloa, ze honek bigarren Paper Mario honek humore aldetik kristola nahitzen man egiz izan. Eta bueno, bukatzeko ez da be, datarik baiztatu, datorren urtean ikusko dugule esan dabe bakarrik, baina, bueno, 20. urte urrenerako preste eukitzekotan, ustailako 22 bueltan kalertu bierko bien, horren ikusko dugu ja ordu horretarako prest baden bien. Erakutsi bien, bigarren jokue beste, kasu honetan remake da ezta remasterra, baina da Game Boy Advanceko bideojoku klasiko batena, Mario vs. Donkey Kong, dala balako puzzle joku txiki betzan bere gara izen, bidimentziokoa, nahiko mekanika simplikaz, baina plataforma batzen bazan. Eta gotxik bera erabertu dabe Switcherako ikusi altanez, orduan 2 puntu post dimentsioko maietan ibiliko gara, bidimentsioko jokagarretasun horregaz. Eta bertasun moduen kooperatiboko dugu bai, ze bigarren jokalari batek Toaden rola bete halko du, Mario laguntzeko. Eta honen kasuen bai zehaztu dabe argitaratze dati eta otxaiak 16 estreneko da. Egiz izan ez da nire joku favorito ez, gogokoena Game Boy Advancetik justu ez dut uste honek remake bat bierbanik, baina hemen gauz eta alan dauz, alako kasu asko Nintendo joku honetan ez, datozen jabetitarako. Remakea izango ba, haure remasterra aurreko ez dala? Hau remake da goitzik bera hain grafiko barrezekaz. Dale. Eta ikusten da, nahiko txukun dau, baina ez da super ikusgarrize joku bera ez da ikusgarrize itxeko pentseta, ez da golan pentseta, orduan ikusko dugu jasla moldatzen da joku hau. Ez da, badakigu beste Mario joku handi beda darrola horren egiz izan ez dugu falta hori somatzen, ez dugu bier beste alako joku ikusgarririk. Baina, alde batetik, pentseta duzu, ez? Oin gitxi euren Marion filmi estreneta da, puruet horretara joan nahi da, Marion joku pilo batara, ez? Remake remastera batxu parrizek, orduen tanetara ikusten gabe zentsu honetan. Zeurrekoan kasu hori da, ja epatu gendun eurreko saio baten, aurreko demoraldi zen, Super Mario RPG, ez? RPG, remake bai kasu honetan iragarri bien, Super Nintendoko jokuen remake. Eta, hau kasu honetan azaroak 17 estreneko da, nahiko harinau. Baina direktin erakutsi bizan batez be, borrokak ez, getxiko da bezan barritasunek, adibidez Paper Mario moduko aksinizko komandoak egongo dire, une perfektuen joskero botoie erasotxerakoan mingi izango duzu, edo zuzenien pantaiako txaitanari miningo dutxazue, alako defentsa perfektu ekin lehik ez bai, gero zure taldiegaz eraso berezik egongo dira. Horren barritasune bedekoz joku honek, baina ikusten danez, atal estetikoan eta mekaniketan, jatorrizko jokuen oinarri horrek mantenduko dire, ez? Zan dugun moduen, azaroak 17 kaleratuko dabe, Square Enixegaz batera bere gara izen NBA RPG hau. Eta hoin bai, jan Marion jokukaz jarraitzute, baina joku guztiz barrio erakutsi bien, eurreko hau udan aurkeztu bien berez, Princess Peach Showtime, Peach Princessien jokua izango da. Eta egiz izan nire harritxu izte, ez? Aurkezpena etxerakoan, iragartzerakoan apuruet, nahi gerizen motesten, baina nahiko txura politxedeko esan behar da, alako 2.5 dimentsioko bideojoku izango da, nun antzerki batzuk biziko duguz pitxegaz. Eta, bere botere, kasu honetan zen boterien artien dago, alako erropa bereziz janztekoa, eta horrekin abilezi berezizek lortzeko, ez? Nahiko bereziz emoten dugu, euren antzeslan, kutsu horregaz, eta grafikokin nahiko politxizen da egiz izan, barretxasuntzu politxizen lehik ez utxeko katalogo antzat. Ikusko da, nahiko faltea argitaratu horretik, horren suposatzen da barrio ikusko dugu beste direkten baten, beste aurkezpen ematen. Martxoako 22 ikusko dugu, atorren urtien. Horren horieko falte da Princess Peach hau ikusteko, ez? Izango da plataforma formatuko jolas bat? Dauzalako plataformaren bat edo beste ikusten da, baina gehien bat puzzliek eta gero borrokak bebai. Ze, ikusi da, Peachen transformazio nagusize edo bentsete ikusko dana ilustrazioetan da alako espatari izena da. Eta saiestiek, olako borroka nahiko harintxuek, baina simplik izango dire, suposatzeot, ageri dira. Orduan, nahiko itxurona deko, niri guztiak ikusi dugune momentuz. Zerbait ezberdinat ez de logo. Bai.
Urrengoa ja bai ez da ezeko desberdinez, Nintendo 3DS-erako kaleratu zen joku baten remasterra dekogu. Luigi's Mansion 2 izango zena, Dark Moon. Kasu honetan HD azpititulu erungo dugu, baina hori ez da berez jatorriz ikusi egin du jokuri. Luigi kontrolatute, alako mamoarrapari lanak hartuko guz. Egiz izan ez da sagako jokuri maitatuena, lehenengoak eta hirugarrenak beti eukiden az balorazio biek. Horren, apurruita raro da, ez? Hau hartu nizena remastera itzeko. Baina hemen gauz, honetarako bezta datarik jarri, hori bai dela raroa, berez, espan horren beste lan biherko, 2008ko udan estreneko da, baina beritxasun moduen lau jokalarintzako multijokalari modukoa sartuko txi, alako erronkakaz edo mini-jokuekaz, jokuek izan bizi berritzeko nahiko txurona dekona. Beste klasiko bat. Bai. Eurrera etzen dugu enkoan klasikoan artien, baina kasu honetan DLC-ekaz, Splatoon 3 espantzino barrize aurkeztu bien, Side Order deitzen da. Eta, bentsete ditxura berezizeko, zehalako roguelite mekanikak hartuko duz, moten dugu eraikin baten egon garela pisotetik gora itzen, igo gailuen gorantza itzen, eta pisu bako txiden balako horda edo samalda moduko bateria aurren berko dutxagu. Eta, karo, bako txiden bilezi berrizek eskuratzen jungo gara, cosa desblokietan ez azken finien. Nahiko... beste roguelike ekitzen da benetik urbil ibilko dela moten dugu, baina nik uste Splatoon hori nahiko ondotarko dakola bizi berritxeko, ez? Zeia ikusi dugu bigarrenetik hirugarren eraztalagoen horren besteko jauzize edo, ez? Nahiko bardin mantendu dizela. Horren alako zezer eskertzen da. Honek besteko datarik 2008ko uda berri zen ikusko dugu. Remake-ik jarratzen dugu, zuek benetan ikusteko zenbat remake iragarri izan. Kasu honetan Nintendo DS eta Nintendo Wii kaleratu ziren bi jokuna da, bilduma hau. Another Code Recollection deitzen da. Eta, jolastu bazen duzen bere gara izen, Another Code 2 Memories eta Another Code arren remake dira, ez? Halako novela visual, aventura grafiko modukoa dira. Bere gara izen nahiko maitatuak izan ziren, Think Studiosoak garatu nikoak. Eta, jentik eskertu da bela uste dut, alako sozer buelteti, ez? Egize da Nintendo DS-eko garaizen alako aventura grafiko nahiko txubetzen bizela Nintendotik. Eta horrek jaztute geratu bizela. Bai badagize, adibidez Phoenix Wrighten remasterrakaz eta purret hori berreskuratzen da bizela, oin gitzik ikusten dugu bai Ghost Trick, kasu honetan Capcomena ere bizek, baina alde horretatik apurrete hori bizi horretzen da biz. Orduen eskartzen dabe bai Another Code berreskuratu izena, eta urtarriak 19 ikusko dugu, orduen gitxi falte da barriro hau ikusteko. Bai, aventura grafikoa hainbeste ez dituzte ateratzen. Ezaun badaukat nahi duna Hotel Dusk-aren remasterra ateratzea. Haitxo, hone dire garatzaile justo, garatzaile barriñena. Baitu. Bai, izaten dabe Hotel Dusk-ek hori, Nintendo DS-eko horren beste berezitasun erabiltzen bazelez, adibidez, mikrofonoa, bi pantaiak jolasti eta hori. Asko esan dabe, ezingo esala berez remaster batutara switchien edo... Igual remake-a inbarko lukete. Bai, ez da, alako zuzer edo guzak asko aldatu. Baina bai, hori oso joku maitatu da eta jentik falta da. Bere switcha badauka mikrofonoa eta, ez? Baina bi pantaila ez adibidez. Eta hor legoki arazoa. Taktila da, pantalla. Hori bai. Igual bitan banatu eta zerbait igual hilike. Edo igual, ez aterain joan telebistan jokatu bitartea, baina telebistan jokatzeko dokean jarri berdezu orduan. Bai, hor bi pantaila garritzen bezango desaparezizuek, adibidez kontsoli zarratukera, dalako kontuek, alkarren hartin idatzi, horako gusakitzen bizan. Nahiko berez izan, da Another Code bebai hortik doa, baina igual ez da horren beste gauza hitzen. Eurrera hitzen dugu, Detective Pikachu Returns ikusi egin duen barriro, hau beba ekigu zerren, dalako esplorazio, aventura grafiko simple txubet. Ongoan barretxasun moduen, paiketxu dabez ikusa interesgarri pare bat, adibidez Pokemonak, Pikachu gengo dugu Pokemonak azberba, eta haurekaz batera, alako abilezi berezizek eskuratuko deuz ez. Adibidez, taldearen ikusten da Growlithe-gaz, olako usaimen bidez aztarna jarraitzeko gai izango garela, alako puzzletxuk egongo dira. Eta beste hori neko itxura kurioso deko, baina suposatzut simpletxu izango dela bai, Pikachu, Detective Pikachun bigarren aventura hau. Urriak 6 estrenetan da, osake laster ikusi halko dugu. Pelikularen bateo badago bidean? Hau, ateratzeko. Ez dut uste momentu iragarri da benik. Neko arraroa da, egize da, Eukiban arrakastien hostien espien atara holan ezer berezirik, jokuen arloan. Eta bain derrepente hau atati, igual bai, ez prestatadeki, ebentzik Pokemon egaz beti irakartzen du jenti, osak esan arraroa izango.
aurrera etzen dugu, eta hain bai, ja, joku barri bategaz, barriz edinot, baina erdizke da barriz, F-Zero'n joku barri bet lortu dugu azkenik, horren beste urten ostian. Baina, igual ez da jentik espero gana. F-Zero 89 deitzen da, eta da apur bet, Super Mario 89 edo Tetris 89 gaz enbiena bardine ez. Hartun dabe joku klasiko bat, eta olako Battle Royale kutsu bet sartu dutzien. Bertan ingo dugu Super Nintendoko F-Zero'n atal grafiko hartun de 89 gitarren arteko lasterketak, eta bueno, argi da, ez da bakarra urten lege bizirik, eta hori izango da irabazlia. Online izango da, imaginatzet, ez? Gana online bakarrik, ez da besterik. Eta ja kaleratu dabe, estrena da, baina da Nintendo Switch Onlineko arpideuren jator zerbitzu barruen sartun dabe. Orduen, arpideune bazaren, doan jolastu aldo berez. Baina erosial izango dute. Esan. Oso zorua gala, grafikoki ze moda dagoen retrora bueltatzeko gola. Ze da, ez dakite ikusteko aukerari baldin badako zuen begiratzia edo, azkenean F0 89, ikusiko duzu dela pixelekin egindako joko retro bat, badaukala gero menutan eta gauza askotan, eta inkluso zela mobitzen dan ikusita, badauka gaur egungo kutsu handi bat bai, baina jode, estiloa guztiz retroa. Bai, guztiz. Erresoluzio handiko pixelak. Esaten, galdetzaen itzen alandarrez, azkar. Esan duzu arpideunentzat jo izango ala debalde, baina erosial izango da aparte, ez? Momentuz dut taldanek erosi. Tetris ez da goza barrinen bien, baina gero kiban arrakasti egaz, berzinio fiziko atara birolako bilduma salientza teñiko berzinioa. Momentuz hori da oso joku txikize, ez tekona besterik. De hecho, Mario 89 adibidez kenduen bien. Neko arrakastatxu zen, baina momentu batera hori ez da. Halako urte hurrenen bat ospatzeko egin bien, eta listo. Orduan ez dakit honek betirako mantenduko bada ben, igual etorkizun baten beste F-Zero bat kaleratzeko balizeko du. Ojalá, espero baietz. Baina, bueno, momentuz, astebetien irakurri dutena gaitzik, oso ondo dago hau, joku hau. Nahiko mekanika politxedeko zela moten dugu. Ez da bakarrik ez, bizirik irauti, gero halako mekanika berzidekoz, betiko lez F-Zero'n egarratzen da moduen, zure ontzizek bere bizi barri edeko, hori zero eraltzen da nien, hiletxela eta listo, amaitxu da partidea. Baina, bueno, barra horregaz adibidez, turbo aldozu erabili, ingurukoari jo baltza zuen, jalako erasotzu simple batzu dauz. Gero aparte sartu da mekanika barri bet nun, ja bestien kolpie gaitzik, halako esfera batzuk urtean dire. Eta horre batu ezkero, beste bigarren parra bat aldozu bete, eta Skyway deitzen den bide berezi baten sartzen zara. Justo, zirkuito ganetik doan halako laster bide moduko bat izango zen, nun ontsigitzi zau dauz eta bide errezago da. Orduen horrek lortu ezkero, apurbet keizau irauteko aukeriko zen duen, ez? Horre nahiko berez izan moten dugu eta hori ze badin otxu bete, moduz. Ikusitaz duzengo partidagaz, jentia nahiko posik dau. Ez da hori espero gendu F-Zero batetik, baina posik egoteko moduen, baina. Ondo ateratzen dan eta mundu guztia izabaltzen dioten jolaza. Ez dela pena bada. Hori da. Bueno, apurut lie barik ez. Usto gideo egin zutela sartun, kapoan etxiot, baina azkenengo joku eta epatukot eta gero ondo iruditzen bazen zuen PlayStationen direktera paseko gara. Ze, bueno, Atlusek eta... Bale, justo, gero, abezen komentatzen dozun. Pik deitzu dela behaten zinua eta ez honek izan. Ados. Gonzan ez ustikorik handizena segurenik, izen da Atlusen eta Vanillawaren bideojoku barreze. Unicorn Overlord deitzen da. Talako izen berez izenatzen da, 13 Sentinels Aegis Rim edo Odin's Sphere bezalako, garatzaileen joku barreze. Halako sprites bide oso ederrak asmarraztuniko estrategia joku da. Ez da bezetasun handirik emon, ez da gu egingo oso ondo zelan funtzioniko da ben. Baina kontu da, alako 16 protagonista gongo dire, suposatzeot gure armadarako batzen jungo garela protagonista honek. Eta aparte, gure armadiko dugu, soldau eta bestelako normalakaz. Horrekaz, alako mapatetik jungo gara aurre datzera, baina gero borrokatan sartzerakoan txandakakoak izango direla moten dugu. Ordu, ikusten baduzu segurenik begitzeta izartu modatxu benetan oso atal estetiko politxe dekola. Eta penie da, Switcherako iragarri dabe, PlayStationerako bebai eta Xboxerako bebai, martxoak 8 estreneko da, baina PC momentuz kanponetxe dabe. Betiko lez, Atlus jazia esartzen PC-ko monduen, baina Vanillaware momentuz esetzen dira.
Ez dakitza bezan jokuen tamien, espero zen duna. Ez. Osa, hori atentzioa mondoz, baina nik esaten Tomb Raiderren lehenengo iruren remasterizazioa, ez? Egia da, ez tala oso remasterizazio potentia itxura batera, ze aldaketak ez dira asko, baina, bueno, nik uste dut be, joku horrek ez dabela baimentzen, ez? Remasterizazio sakonago bat. Zer, da, joku bat, asko eskatzen dituana, punto estrategikoak, eskinak, ez? Azkenean danago lauki erraldoiekin bezala eginda, eta nire ustez hori klabia da. Ez dakit, ezagutzen da gana jokuak, itzen da gana pixkat iluminazioa, testurak eta aldatu, baina die joku exactamente igualak, eta nostalgia puxka baldin badukazue, seguramente ez dozu eukiko aukerarik bestela jolasteko, así que politxa bentzatu jat. Bai, egize da, Tomb Raiderren joku originalak, nik uste nahiko horrezaldizela eskurotu gaur egun bebai, ez da? Originalak zirenak. Osa, goten dizela saltokizitan eta holan. Okerrespan hauen. Orduan, bueno, apurbete erabaki erraro da, esone justo remastera itxi honekaz. Baina bai, kasu honetan otxaiak 14 ikusko dugu, eta plataformatan, PlayStation, Xbox, Nintendo kontsolatan, eta PC-erako bai ikusko dugu. Vale. Bai. Eta gero hori, Prince of Persia hori bedatorrela bai, ez? The Lost Crown berri hori... Bai. Bai, apurbete egize da agoratu ditxiotela, baina itxura hona deko, igual diseinuren bate beste jatorren beste guztan, baina nahiko itxura politxe deko, Ubisoften joku barri honek. Nik uste konbentzidentzia bala, ez? Pizkate jostagarritasunean igual, estetika baino gehiago, baina... Bai, ez da balako Metroid Dread bat emoten dugu guztiz, hortik edango da lapilloa, eta gero God of Warren, Santxuek bedekoz. Horren nahiko itxura politxeko, bai. Bengo gaitzeko Ubisoften joku batek deitxestela, igual bai epatu jorne ban, ez? Egia da, erak be hori, pizkat aldatu inda, bela, ez? Eren estilua. Bai, guztiz. Hori behondo dago. Eskertzen da alako aldaketia, zenik beti gure izatetu Ubisoftek barriro jotie joku txikizetara, ez? Lehen eukitzen man, ez da izena, baina eukitzen man beste estudio talde txikizago bat, Child of Light eta bestie lehenengo mundu gerrako ez da izan zan nintzen momentuen. Bueno, alako joku txikizauek eta politxeago gaitzen zenak Rayman Legends eta gote ziren horbe bai. Hori, urte pilo batez alboratu indabe, da politxea ikusti barriro hortik tiretuko da bela, ez da. Oso ondo. Eta gero bukatzeko, igual bai epatu behar da, aztetxu batzuk, beste direkt bat egon zala, ez? Super Mario Brothers Wonderrena, urriako gehizen estreneko dana. Eta ez dugu sakonduko askorik honetan, laster suposatzen da poruek gehiago erakusko da bela, zeia marketing kampainan tope hartuko dira. Baina, bueno, hainbat keusa erakutsi bizen bertan, Marion joku barri honenak. Badakigu hori ez da izango dela bidimentsioko retro jokarritasunegaz, lau jokalaritzat, kooperatiboa. Eta orduen, apurbet, erro batara buelteko dire, baina aldi berein goza barri piloa sartuko dutxi ez, jokarritasun aldatzeko medaia moduko egingo diren, un abilezi berezizek emongo dutxu esan, gero power rap edo botere barsek egingo dira hortik. Orduan orokorrean oso itxuro nadeko, niri bastante arretxu duzte, Wonder honek, eta urriako goizen jolasteko desiratzen. Oso ondo. Japoniatik Japoniara, ez? Hori da. Ze, esan kontugu moduen, ez? PlayStationek bere State of Play aurkezpena eman bebai, kasu honetan ordu erdi inguruko zuzenekoa izan zen, eta zikeratik argitzu bien, ez? Esan izango euren jokueri zuzen dute, euren jokuengan pentseniko zuzenekoa, baizik eta hirugarrenan eta indie estudioan jokuengan, ez? Orduen apuruetan etarik ikusi gendun, joku handizek, txikizek, errealitate virtualekoak, gero baitza egon ziren PlayStation Studioseko jokuren bat edo beste. Orduan, nahiko aurkezpen osoa izen zala epatu behar da, baina bai, State of Playsik askotan bai pasetan da, ez da bela harritzen, zeia erakusten da bena edo ezagutzen duzu, edo ez da ben modu ikusgarri baten erakusten. Baina lan da, nahi da benantzat, bai egon ziren gauza interesgarrizek, eta segurunik potentiena amaierako izan. Final Fantasy VII Rebirth erakutsi ben barriro, hau da, 7. remakeeko 2. atala. Hainbat herri barri ikusten ziren bertan, magia, borrokak, pertsonaize bai, hor ikusten dugu adibidez Costa del Sol, Gold Saucer, joku originaliko leku mitiko piloa, mini joku gezeta dana, pertsonaizen aldetik Kate Sith, Vincent agartzen da barriro, ez dugu leku zein hartien remakeen, oso itxuruan agaz, baina bestalde moten dugu, eureko jokuen jarraipen zuzena dela, ez da besterik parik. Txandakoko borrokatatik RPG estiloko borroketara pasako gara, menu ekaz eta baina
gogoratu Kingdom Hearts edo zuzenien Final Fantasy Amasi barri honen borrokak ezalako izango dira. Eta nahiko txurona deko egitze da, ja aurrekora jolastu da binak badakizela zer dauen, hau da, guzti badatxun itxel, ez badatxun guzti, segurunik etxubirak arkone bigarrenak. Baina, bueno, ja historizen aldaketak eta ikusi zen dugu zelez, segurunik originalan jarratza nintzat interesgarriz izango da. Argitaratxe dati izaztu dabe bai, otxaiako eta bederatzi estreneko da PlayStation bostien, eta horretaz aparte, zehaztu dabe esklusibotasunek zenbat iraungo daben, eta nahiko bitxize da, ze 3 hilabeteko esklusibotasuna izango da, hau da, 3 hilabete berandu hau, ja maiatzien, igual ez dugu ikusko, baina aukeri egongo da, PC-en edo igual Xboxen ikusteko. Aposten naiz. Normalin urtebeteko gauzak izan da, Bai. Aurreko jolasa, jakini gaina Final Fantasy VII zer dan, nolako harrera izan zuen jendean artean? Nahiko, jente pozik geratu zen. Bai? Grafikoki aztak da, borrokak eta baina keinu asko itxe dutzi ez, jogu originalari. Nik entzun duten gauzak oso onak. Gero, landarrik esan da bena, igual, sakontasun gutxi borroketan, asko ibili da nahi. Hori entzun dut nik, egia esan ez da probatu. Zulandari ibili zingan, ez? Bai, enaban ametxu, zeia gogaitxu ezten, horregaitz dinizun egaitxik, ez? Borrokak oso errepik agorra ziren, da asko isa, eta listo, besterik parik. Baina gero, bai laguntzen dugu, grafikoki oso potenti dela, oza, ikaragarrizea zelako lan hain daben. Eta orduan hori gehi leku mitikoak barri ikusti apurgana aldaketak eta bar, oso deigarrezea da ez originalan jolastu bienentzat. Zenbat, galdera eskerra, zenbat zatitan pentsatzea dute zatitzea Final Fantasy VII? Ez dakiz bai estatute dauen. Pentsa gugot, 3 izango dela, ze ja bigarren honetan ikusi doguz nahiko goza potentiek, komentu dugu noraino heltzen dizen gitzik gora bera, baina gero arma etxain nagusi potentiek agartzen dira adibidez, Vincent dalako pertsonesak agartzen dira, orduan suposatzen honek bigarren atala hartuko dabela, eta gero ja 3. etxeko dabe amaierako parte dana. Ondo. Aurrera etzen dugu, urrengo jokuegaz, ja PlayStation Studios ina kasu honetan bai, Spider-Man 2 erakutsi bien barrero, urriako gehi estreneko dana, ja hemen ganin dekogu. Eta, besterik barik espien askori izakondu barritxasunetan, bai ikusi dugu mugimendu barri pare bat, edalako finisher modukoak ez, aparte erakutsi bien zelan plani eleikeno ingo honetan. Olako bidai askar mekanika barik sinematika pitxiz hartun dabe kasu honetan. Egin dabe, mapako ize edozein lekuten agertu bazarela bidai askarragaz, eta zuzenen agertzen zerutik jausten planietan. Orduan alako bizkortasuneko nahiko eleganti da, oso txurosoa. Orduan, nahiko lan politxea bezaitzen, baina kasu honetan be bardini pasetan da, ez? Eurreko agaz gozatu bienak, hau pila guzteko daki segurunik, baina ja apurego gaitxute geratu zirenak, ikusten da oso jarraikorra izango dela, ez? Ez da bela benetako barritxasunek ikarriko. Nire kasu nire guztien horren bestez, nahiko rollo futuristara jo da bebenkoan, armaduratan, eta eurreko ame pastela esan, bebenkoan oiniko gehiago. Eta puro titxuzi ditzen date. Baina bestela, grafikoki aztakeri bet, jokarretizun hobetzen badaben bat ziko borrokatan eta holan kristona eseleike, osake, urte amaierarako apunte birran joku bet bai bai. Ikusten Manhattan da la mapa, ez? Bai. Kasu honetan da Manhattan, baina... Eta Brooklyn bai, izan ezka? Queens eta Brooklyn, bizik hartuko da bez. Baina kontua da hori, niretzat joko hone daukan txarra igual, kako txartian da, ez dutula eskatzen ikasten dozun gaitasun guztiak erabiltzen. Erabiltzi, hau da. Osea, bukatzen dozu gero antzeko gauzak egiten beti. Bai, oso ados gauzu gazotan, Eta hori pixkatpenia moten da horrek, ez behartzia pixka gehiago, ez? Erabiltzera botere berriak eta hori. Bai, nik askotan pentsatzen adibidez, Batman Arkhamekaz, justo borrokak antzekotasun handiz egitzela. Batmanen bai derigortzetsuen izedan arabiltzen, txain mota bako txantzat igualko zaprezieten bizenun eta bar. Da Spidermanen dabiltzuzen moten objektu piloa denpora guzti zen, eta horreko hobetzeko modu piloa dauz. Baina gero ez tekizakotasunik ez, orokorrien bardintzue. Erabilko zu gehizien guztien datxune, da punto horregaz modatuko zara. Hori dinamikotasun hori implementen birko bien, adibidez. Igual, ez da izaltasuna aukeratzea goten da jolasu honetan? Ezago neke baitzen hau seguru, baina nik uste baitzen. Ez que gogoratzen, ejemplo ezela jartzen, gogoratzen naiz The Witcher 3an pozioak eta preparatu altzinitunak
Zeltasun normalean jolastu dabe, nik behin ere ez nituen erabili ezertako. Baina bakit zailtasun zailagotan edo zailenean ibiltzeko oso ondo kontrolatu hartzen duzela. Orduan, igual mekanika horiek nivel, zailtasun handienetan aprobetxatu behar dituzu guztiak eta jakin. Baina normalean jende gehieno jokatzen den bezala ez batekin nahikoa da eta batekin ohitzezea eta gustatzen zaizu eta arekin ibiltzezea. Damiana izan duna, ez? Izenleke, baina adibidez, justo horreko bat nengoen bertan, God of Warri buruz, lehenengo, 2017koa. Bai. Karo, kasu horretan, histori nagusi zen, nahiko errezazu paseu, ez duzu bilerrelako abilezi danak ikestie, arma honek lortzie, baina gero gure baduzun jo bigarren mailako etxai nagusi horren bile, jakatzen ari zenak, hori bai eskatzen dutxun, ez? Dana ikestie, ondora biltzie eta bar. Baina, Spider-Manek hori, igual bai eskatzen dutxu hori, baina da zailtasun maien arabera, eta horren ikuste dut, ez da horren ondo implementita eskazu hortan. Zeia ez da jokuek berak eskatzen dutxule, da horren gatza da eta nahi kezi bidez zule eitzen. Hori da. Baina ez, modu ez, artifizial baten esango dugu, ez? Baina, bueno, gabe, bai ala bai kontuten hartu behar dugun joku bet, ez? Spider-Manen bigarrena, bai. izan dugu moduen. Eta duka gauza oso onak, Eta gero historia betita egiten da, eta, jode, egizia da nahi lehenengoa pila guztu jatela. Baina hori, justo borroketan zeukan detaile hori. Baina bestela, batez ere mugimendua iritik eta oso politza da. Hori honera, zalantzari bai. Mugimendu izango da hurrengo jokuen ardatzetako bat, Avatar filmien Avatar Frontiers of Pandoran bidizio barrez eragutsi Ubisoftekoak. Niri berez, Avatarria eta guztetan bapes, baina jokueko oso itxurona dakola esan behar da. Betiko lez Ubisoften mundu, hau bai izango da Ubisoften mundu irekiko eskema hori jarraitzen daben jokue. Baina, bueno, Pandora planetan nabizen almenakaz eta, bertako animalizek erabilitz eta alako gauzak. Orokorrien, dinamikotasun maila altuko da lamoten dugu. Pasango dugu Far Cryen moduen, izango da lapuru jokue, baina beste girotzi bategaz eta berezitasun askogaz. Grafikoki oso potenti izango da, kasu honetan PC-en eta gaur egun kontsoletan bakarrik urtengo da, PS5 eta Xbox Series. Orduen, jarratxu bereko jokuet beste kasu baten, abenduak 7 estrenetan da, orduen badakizue, ametik urte bukara arte joku pila dekoguela horretik. Grafikoki espektakularra da. Pixak gogoratzen ditena, natura eta da ondoera, Aloy jolazen nola da, izan azte zabietik. Horizon gogoratzit, ez da gizarratik. Bueno, bada, ez tropikala, la selva rollo estiloko bat, ez da exactamente iguala, baina... Eta da, ez? Joku hau bereze da, trailerra da, ez gameplaya. Edo da, ja benetan nola da jokua. Ne guzti gameplaya da. Bai, gameplay da. Eta eragutsi zeki, bai, aparte gameplay... Ez da gitzen mamilutxiko esan, baina eragutsi zeki. Eta mundu oso handia da, Ose, ikusten da, eta alturan handia eta zabalera zeo handia dala. Bai, orokorrien itxura politze. Hori nintzen justu Avataren filmik edaz guztan bapes, baina jarratxeko moduko joku dara moten du. Zein da garatzailea, bakizu? Massive uste dela, oker espan hauen. Hondi dire, Star Warsen joku etzen da bizena bai adibidez. Bai, Massive. Entertainment. Massive Entertainment, bale. Bai, The Division talako jokuen garatzaile da. Bai, ez kezaten un joe, olako jolaz buzka egitea. Karo, azira Massive bakarri izan duzunean, pentsatet, ez dut ezautzen estudio horik, eta pentsatet, arraroa olako estudio batek egitea olako jolaz buzkak. Baina, bueno. Baita, ganera txarrena da hori, hori da bezala etxen bebai, Star Wars Outlaws oingitzi ikusi gendun gameplay lehenengo biderrez. Hori mundu irekikoa da, kriston itxuridiko izan. Orduan, estudizio negaz justo asierten dugu, matu den dugu Ubisoftek. Bale, gaur rengo saltu baten, denpora askori galdu barik. Helldivers 2 ikusi gendun barriro, izango da eurrekoan ideak mantenduko deuz zelako tiro joku kooperatiboa izango da. Baina kasu honetan, hirugarren pertsonan, orduan jokagarritasunen nahikotxo aldatuko da, bentsete ikusteko eri ikuspegizea. Otsaiak 8 estreniko da, PS5 eta PC-en.
Trailera bera jaten askori guzteuz, betiko moduen hobien hor, ez da, alako talde faltsu baten roiora, alkarrak asaten, eraso amendik edo kontuz amen, ez da, roio oso faltsu geratzen dela. Baina joku berak itxura politzideko, olako Starship Troopersen parodi edo referentzi modukoa da, orduen, ja berez erakargarri zeitzen da, ez? Humore asko gaz eta intsektuen kontrako borrokakaz. Hau da, jolasa, Starship Troopersen mod bat zegona debekatu intzuntena eta orduan jolasa egiten alziziana, edo ez? Mena oso guru. Ez ki badakit hor, foien bat egon zala eskubideekin. Justo egize da, eta bizela Starship zen joku egaz, eta nahiko arrakastatxu dela, oineko zarbide goiztiarren dago, baina itxura politzeko bai. Hori izango da, zeurazki. Hori bai ofiziala, oza, Starship Troopers. Bale, hori ofiziala, ordu nure izango zen. Resident Evil 4 ikusi genduen barriro, State of Play-zen, kasu honetan DLC barzegaz, Separate Ways, hau da Ada Wong personaizen bigarren historiz hori biziko dugu bertan, joku originalien begon zala, ez GameCubekoan, baina bai PlayStation 2koan. Eta horretaz aparte, The Mercenariesek eguneraketi jasoko dugu, Ada eta aparte Albert Wesker sagako etxai nagusiz egongo dire kontrolatzeko bertan. Iraiako 21 estreneko dauze, eta aparte erakutsi bai Resident Evil 4 errealitate virtualeko bertxinoa, doan estrene bidea dela oineko datari parik, eta horre bai deko benetan oso itxura hona, ez? Joku osoan PSVR 2 betaurreko jolasteko aukeri emongo duzku. PSVR 2 ja saltzen daude? Bai, espalditzen. Bale. Bai, ez dakitz. Martxoan nik ez dut konsola, entzat ni jendia entzun duetzat. Egia da gero jende asko ez da dela erosten, ze karo, biak erosi behar ditzuzu konsolak eta hori, bere garaian 1.500 euro ziren. Hostia. Ez dela prozesuak. Baina patuteko gu erretzaian inoz, Bai, baina, karo, ezken nintzen, dudaitan neon, aipatu genunean zan, saltzen jarri zalako, edo anuntziatu zutelako espezifikazioekin. Justo bizek izin zirela, baina otxaiako gota bi merkaturetu bi esan hori bai, Eta ja, Gran Turismo 7 talakotan alda jolaztu. Egia, bai, arrazoi. Gran Turismo 7an ja UR biazioan. Bale. Eta, honetaz aparte, gero joku txikiziabek eragotzi bizan PlayStationekoak, Ghost Runner 2, Honkai, Star Rail helduko dela PlayStation postera bai, Roblox, Baby Steps, alako joku txikitxoak, ezta? Horren bai patu dugu moduen apurut danetarik erakusteko aukeri eukibien. Eta ben bai, ja albiztiegaz aldatuko dugu, por fin, azkenik. Ze, aurreko denboraldiko azken ataletan egize da euskaratutako joku barri zen albiztiek itxiuk igenduzela. Ze, klaro, azken finien oporren zain egon ziren dana batera argitaratzeko. Eta kasu honetan, plataforma guztietarako askotariko generotako tituluak dekoguz. Apurueto ordeni errepaseko duguz, bateriz inbestitik garrantzik izan barik. Lehenengo izan Basajaun Gamesek, Bilboko estudioak euskaratuniko txia honona, alako Game Boyrako prestatuniko joku txikitxue da, doan jolastunikena itxio bidez. Nahiko itxurosoa bentset, olako retro joku guztetan badatxu izan, batez be aventura grafiko estiloa eko, novela bizualan tartien dagoela bezan lehike. Nahiko txukune, oso harin jolasteko abadan be oso joku txukune da. Eurrera hanje Asort Hike maizurana euskaratu dut bituzu igoa saliek. Saioan hain bider zaipatu dugu joku txikitzu da, baina beretan merezidu da bena. Zuk intzioa monografiko otxo bat, ez? Hori zida guztu baietzarako zuzaren gendun, ez? Bai. Norberan guztoko jokuek alatu dut zenien edo. Eta hori ze, berdanengo dugune da, alako irla moduko bat esplore, gure helburu izango da erdizen dauen tontorrera heltzia. Horretarako eman bizino gainditu biherko duguz, pertsonazik azberbaitzen, ni jokuek eta gainditzen ez. Da, 3-4 orduz jolasteko joku txikitzuet benetan berezidu da bena. Kasu honetan, ez da PC-ko bertzina bakarrik jolastu leke, PC-ko bertzina bakarrik jolastu leke euskeraz, baina joku ebera Switchen da PlayStation konsolotan dauela uste dut. Eurreratzen dugu, kasu honetan, guk geuk euskaratu gendun joku bategaz. Ze, obsartu ginen Super Mario Worlden, Super Nintendoko joku mitikoa hartun eta euskaratzen. Arrakaste duke gendun, igual zati tantanak ez dauz euskeraz, guzaren bat edo bestek iesizkue. Baina, orokorren testuek, menu geizenak euskeraz topeko dugu, ez?
Super Nintendo joku izen da zelan ez, partxe bategaz jatorrizko Roma euskaratu birko dugu, eraldatu birko dugu, nahiko horreza da etxeko alanda behan imitan bazarien. Eta hoize, betiko saiatzen gara joku ezagunek euskaratzen, eta kasu honetan Super Mario Worldegaz ausartu ginen batez be, tresna pioa dauzelako joku eraldatzeko, atzien ron jakin komunidade erraldoi edeko Super Mario Worldek, eta nabari da, ze usapilloa itzultzeko oso tresna espezifikoa bier ziren, badibidez, nik zer dakitz. Pantaila bat azterakoan, maila bakotxa azterakoan agertzen den Mario Start, hortarako tresna espezifiko bat dau hori aldatzeko, balako gauzakaz, antzeko kasu ikusten handu zen, ez? Digipenen jokuaz jarretziko dugu, Astrality da pasan ikasturtien argitaratu bin azkena, eta hobe euskera jolastu leike. Halako zuten map klasikoa da, nahiko laburre, baina retroestetik egaz erakargarzen leikena. Kasu honetan Steamen topeko dugu duan jolasteko, euren beste jokutan moduen. Eta probeti merezi dugu, batez balako guztan badatxu zen, nire adibidez gogoratzeste Novastor mitikoa, bere gara izen demora jolasten ebana. Baina, bueno, benetan Space Harrier edo alako klasikoan mekanikak hartzen duz, ez? Eurrera etzen dugu, ja joku potentitara paseta, Ibai Oiangurenek, guk ondo ezagutzen dugun Ibai Oiangurenek Signalis beldurrezko jokue euskaratu beban. Betiko lez PC-erako bakarrik, baina bere tresnak ez, instalatzaile gazta oso erreza da txulpen aplikatzea. Bai. Eta bueno, igual ez duzu ezagutuko, Signalis, baina da igez estrenezan beldurrezko joku oso saritu, balorazio pikaini deko, Steameko jokurik onenetakoan hartin dagoela esango neke, jokala izin hartien. Orduen, alako, Resident Evil kutsu edeko inventarizio gazeta bat, ez be? Bizta ikuspegi isometrikoa dekoen beldurrezko joku edan, nun planeta misteriotsu baten, androide baten, edo cyborg baten rola beteko dugu. Orduen, beha permisa horrek erakartzen bodotxuen, bai ala bai, euskeraz probetako idazteko zaitxekerik, ez? Barrure sartun eta aurrera honegaz. Lan handi hartu erkozun, zen normala olako jolazak testu bastante izate dut eta. Hori zeda, zalantzari barik. Normalien survival jogorrak eta inventarizio gaz, edo azalpenakaz, eskribapenakaz, testu nahiko txukitzen da. Gero nik uste dut historio potentieko labe bai, nik ez dut jolastu, baina inoz gudot eta osartzen banaz, Orduen ordeatzen da. Gameboyko beste joku bet, ikusi dugu eskartute, kasu honetan benetan Gameboykoa, kartutxo eta guzti. Aiguanatzen garatzaileek garatu beban Paua, Natalia Martin Saliek, kasu honetan garatzaileen lagunesan, bere arduratu zen euskaratziez. Eta ordain jute, itxiotik lortu geinke, bai mulatzaien jolasteko, edo bestela kartutxoan ustot ez dagoela berez euskeraz, baina partxeren bategaz edo bestegaz, alko dugu jolastu. Eda, plataforma joku oso simple bat, Mario klasikoak gogorak hartzen deuz. Eta bertan, Paua izeneko alako izaketxu behi kontroleteko dugu, Kirby natzeko dana. Ez teko alako botere berezirik ez ezer, besterik parik plataforma jokutxu eda arrontek azango dugu, ez teko puzzlerik ez ezebez. Asko jota noizien behin etzain nagusiren bat edo beste ikusko dugu, eta horrega txiki esetzen ibiliko gara, edo puzzle simpleen bategaz edo bestegaz akatuko dugu, igual asko jota. Maliz ez dago besterik. Orduen, aipatu behar da hori, ezta? Honek aipatzen dugu joku danak gure euskerazko jokuen zerrendan bildu dugu zela. Orduen, interesabadeko zuen bertan ikusko duzu ez kronologiko ordeneta. Eurreratzen dugu barriro Josu... Lander, itxoina aurrerain aurretik, kuriosidadez, azaldu behar diguzu nola dan Gameboyko kartutxo baten dagoela. Hau da, nondik ateratzen dituzte kartutxoak? Gaur egun bai badagoelako argitaletxe retro estiloko argitaletxiek ez, honetan ibiltzen ditzenak. ZGBD txetenan garapen motoriegaz normalien, barizu Gameboyko joku sortzeko. Eta bertatik ja hori prest dauz ez, hor sortzen ditzen jokuek, Gameboyra eruteko. Orduen alako argitaletxik ibiltzen dire, batez be crowdfundingen bidez da sortu ditzen jokuek hartun, eta horretik ja kartutxera eruten ez. Hori bai, erosteko edizio fiziko berezizek eta alakoak saltzen da ez. Normalien manual berezizegaz edo arte liburuegaz dalako gauzakaz. Ez gezate hardware hori fabrikatzea bastante denbora izango utzi zala. Bai, suposatxe bai, ez, baina egoten dire gaur egun. Nahiko modan ganera, joku mitikoak hartun, da kartutxo faltsuek saltzina, orduen. Horratzen egongo da bai negozioaren bat edo beste. Bai.
Bale, aurrera ingo denporarik alduarik, Barrio Josu igoan joku bategaz, kasu honetan minutu bakarreko minit da, oin urte batzuk urtezan indie bideo joku nahiko arrakastatxu. Bertan minutu bakarreko bizizek edukiko duguz, da gure helburu izango da apurbe, minutu bakarrien, apurrek eza esplorati ez, gerotak eza esploratzi, helburu motxak pilatzi, eta lortzen duguzun objetuek eta alakoak gordengo dugulez, apurka gerota urruna balduko gara. Horren nahiko premisa berezideko, estetika oso berezideko retro joku dugu. Eta hori ze, nik ez jolastu, baina beti ukiot horre, wishlistien gorreta estimen, orduen, euskeraz dagoelez, mogotzate aprobatxu beten podiko tenien. Ibai oian gure... ez da, nego politzen goten dugu. Ibai oian gure negaz bolteko gara, tunik euskeratu dugu bai. Eureko ajusta signalizeko antestu nahiko txu, tuniken kasu ez da, ze honen joku honetan ikusko dugu batez be, alako hizkuntza berezi baten dauen testue, baina noizien be bai euskeraz, ikuskatu alko dugu ez. Alako Zelda jokuek, klasikoak eta Dark Soulsek batzen da bezen joku dugu, aventura jokue. Bertan azeritzu baten rola beteko dugu. Eta, misterio bat argitzi izango da gure helburue, etxaizek akatuz, objektu lortute, gero leku ezautuz blokietute. Baina kontu da, alako atxiendeko, alako misteriz handi hori batu dugunez, eta kanpo horatati iztarrez izango, nahiko eskatzen du jokuek, eta hor sartzen da, manuala ez, lortuko duguzen da bideojokuen manual klasiko baten horri aldiek, eta hortik apurke historizen aurrera itxeko aukeriko. Jolaz oso polita. Bai, kasu notan bai, PC-erako bertsinua bakarrik euskeratu da zelan ez, Ibain euskaratzi izen da instalatzaile prestatu dugu, orduan oso horreza da euskaratzea. Ez da aurrengo jokuen kasu ez, pasa joan gemzek euskeratu da beste jokue ofizialki jolastu lehi euskeraz, A Pet Shop After Dark. Hau estimentopeko dugu, da alako novela visual bat belduruzko ikutu egaz. Bertan animalizen denda bateko langile izango gara, eta gure helburu izango da gauak bertan pasetie, animalizeri jaten emotie, eta orokorrien dendi zaintzi, saltokizi zaintzi. Eta, azkenin ikusko dugu, alako beldurrizko egoera batzuk. Hau da, ez da neman garatzaile japoniarra zala, baina ez da japoniarra. Ustot, bertan bizidan NKCP garatzaileek sortu niko dala. NPCKC, barkatu. Eta, nahiko joku berezitu dela moten dugu, oso balero zinioen ekosistimen, orduen, alako jokuek erakartzen pasaitxuen, merezi dugu esprobatiek. Eta bai, azkena, bukatzen dugu azkenik euskerazko jokuekaz, ikusten duzun boduen udie, benetan hau parotxu izen da kasu honetan. Baina, ez duzu esperoko zer izango da euskerazko joku hau, ze saki da. Litzez, igual zagutuko duzu ez, webgune ezagun beda, edo aplikazioa Androiderako zein iOS-erako. Eta, Mikel Larreategi sakin jokalari arduratu da, bere menu danak itzultzi ez. Doan eskuratu alda, edo besterik parik, nabigatzei bidez jolastu. Eta gize da, egunien 5 milioi partida baino gehiago jokatzen direnez, gaur egun sakien ibiltzeko biderik arrakastatxuna dela, arrakastatxunetako dela ordenagailu munduen, orduan benetan. Honen sali basarien, merezi usartzie bertan txapelketa dauz, partida askarrak, egunien partida bakarra, edo mugimendu bakarra itzeko aukera dekozuz. Orduan, aukera pilo dekon kode irekiko proiektu edalez, merezi du sartzen mundu honetan, saki guztan badatxon. Eta honen segaz, bai, ikusten duzu moden zerrenda betan luzi duki dugu, bukatzen dugu momentuzko euskarazko joku. Analizira pasatuko ez? Garaize da. Analizia. Hau zu hori txiko dutxu, bale? Ja, nekin jo berbana. Bengo kaso bezuentzako. Bai, nik uste dut alatabe egingo dugula honi buruz berba gehiago. Bai. Egingo gaztietan. Azkenean 5 minutu geratzen dira, eta ez da, nire ustez denbora neiko. Amarra gatzea, Damian. Bai, baina gutxi da, bai. Urteko gotiari buruz hitz egiteko. Ez, gotia bera da, nire ustez. Bai. Eta, hola, sarrera bezala, lehenik eta behin, esan bihot, jendia kejatzen baldin bada joku honi buruz da bi gauza gaitik, eta batekin ados egon neike bestiakin ez. Eta gero komentauko dut zuet. Igual aurkeztuko dugu, ez?
Bai. Horixe da bai. Garitz, bota. Ni naiz jolasetan zea, baina bueno, Baldur's Gate 3 da. Nik uste danok harpaitu gaitula sorpresa, igual ez jolas ona edo txarra izango zala, baizik eta eukidun exituak. Hori bai. Bai, nik uste dut azkenean nitxo da, joko Bai, hau. hori da. Baldur's Gate lehenengoa kriston arrakasta eukizaban nire ustez, ez? Eta bigarrena be famatuak izan die, baina beti izan dien nitxoko jokuak, eta jokalari perfil batek jokatzen dituen jokuak. Orduan ez dut uste espero zebenik erak, ez dakiz eman milioi jokalari lehenengo astean. Nahi zebena esan, iristia eren helburua dion jokalariei, eta arrakasta eukitzea, eta jendia gustatzea, eta lista aurrera. Ez, azkenean ez da Call of Duty bat, ez da eskotxien joku bat, Need for Speed bat, ez da hori, da pesta gauza bat. Eta nik uste dute pasatu indala, ez? Espero zebanetik. Larian ekua be, etzeben espero. Ez ni de blas, osea. Estimen bakarri 5 milioi joku saldu da, bez? Eta aparte PlayStation postien bekaleratu da, osake. Baina ez da soilik asko saldure. Nik uste ez zutela pentsatzen ere gotia aterako dutela. Zezenek endu behar diote. Presiba ez da mobidu bapez. Dago, 60 eurotan, pum, eta ez toque ez eta mobidu. 800.000 jokalari aldi berean eukizitxuen. Eta, bueno, ez dakit, nire ustez bentsat, igual nire ingurua dalako, baina hitz egiten da pilo bat joko ni buruz, klasiak, zehartu dozu, misioak, danetik, ez? Ez dakit, nire ustez badauka errakasta, eta gainera oso ondo iritsi da pertsona guztien gana. Rol jokua gustatzen jatzuenak, eta igual JRPG eta estilo hori baino gehiago Europako rol joko klasikoenak, Europa esaten edot Occidente, ez, azkenean. Igual, batez ere Baldur's Gate zaharrak eta estilo hori, eta baita Larianek aurretik zeuzkan Divinity-ak, ez, azkenean horren influentzia izugarri hartzen da. Baina aldi berean, Divinity-ak Neverwinter Nights BioWaren oso inarrituta garela besan genke, orduan dana dago oso lotuta, ez, eta esan lehik esentzu hortan oso fidela dela lehengo Baldur's Gate-etara, naiz eta gero oso desberdina izan grafikoki, ez. Saliak desiatzen ibili die jokuei iristeko, eta nire ustez be jokaldia oso ondo inzeben, ez? Inzeben olako sarbide aurreratu bat, azkenian hartu zekiela lehengo aktua okeres baldin banago, zuzendu, okeres baldin banabil, baina lehengo aktua lehenago eroste zinuan, eta zeko esan aukera jolasteko. Eta hori zan, desente hilabete lehenago. Orduan ja jendia berotzen joan zan, sariak eta irten zanean, ja baseukan nire ustez jokalari kopuru minimo bat bultzada emateko, ez? Eta horrekin izan da, olako llamada efektu bat, eta gainera ni neukan bildurra hori abuztuan izan da, ez otesan igual data txarra, ez? Ola joko bat argitaratzeko, eta ez dakit, baina nik uste oso ondo funtzionatu da dela. Jo, nik uste bai, hor early accessien egondan bitxartien, ez da belaukin horren besteko. Ez, isili izauan. Bai? Eta gero ikusten genduen badibidez State of Play-etan dolan agartzen izan, ze PlayStationerako atara bien. Eta hori ikusten izan, ostras, honen joku honeko beretako etxo badeko, baina jendik izpan esaten ez ebez, da horre gonda denpora piloan. Niretzat emote zeban askatasun maila eta hori ikusi danean, ez? Erakutsi danean trailerretan eta horre ukida benetan esplosinua. Ze, gero, bideoak eta nik early accessian ez ditut asko ikusi jokuanak. Nik ez, ia bat, ez? Jendianak, jokalarienak, esaten nahi dut. Eta, egia da hori, hartu dabela BioWare zeukan lekukoa, Larianek, eta indabela txapo. Sisteman eta sartu aurretik, igual asaltzia gainetik zeri buruz doian edo, nahi dozue pista batzuk ematia zuek. Bai. Iroitzen hundi doan eta azkin finen. Bai. Bueno, nik izango da nahi badozue. Bai, zuzea aditua, zean, ni... askotan... Hasi berria naiz ni Baldur's Gate unibertsuan. Baldur's Gate unibertsuan dago Wizards of the Coast, Dungeons and Dragons, eta batez be, kasu honetan, Faerun izeneko Reinos Olvidados munduan oinarrituta. Orduan, esan degun, hau dana dela trademark, ez? Hau dana da itxia, eta mundua honetan gertatzen dien historiak eta hori dana, joku pila batian asaldu diela, bai? Icewind Dale,
Temple of Elemental Devil, Baldur's Gate bera, Osa, bertan Neverwinter zelan gure Nights. zinuen, hau kukasaltzi da, mian. Osa, Ez, hori ez, baina, bueno, nire, ez que hemen Mindflayerrekin eta azten gata, hori baina gehiago, oza, imaginatu da dozuela dela unibertso bat, daukana, milioika historia, eta Baldur's Gate da hiri bat, unibertso horretan, eta joku honek, badaukeola loturatxo batzu, baina da, historia txiki bat, leku txiki batean, unibertso erraldoi batean. Eta orduan, gertatzen dien eta agertzen dien pertsonaia eta izaki guztiak, badi esati txiki bat, ez? Esploratzeko dagoen. Orduan, esplorazio aldetik dauka 500.000 aukera. Eta gainera, hola hasten da, ez? Pizkat agertzen ga, Azotamentes, ero Mindflayerren izeneko, ez dakit, giza olagarro moduko batzun, nabe batian, hori da ikusten modu zure trailerra, merezi da lehenko 5 minutuen cinematikak ikustia, oso espektakularra dira. Eta, bueno, hartzen da historia oso berezi bat, eta horrek egiten da esplikatu zergatik zuen taldia doian batera. Ez? Nola sortzen da taldia, eta hori be asko eskertzeko da, ze askotan ez da esplikatzen, ez da oso forzauta doia taldian kontu hori. Eta honei, historia, hasieratik zentzua emoten dutza historiari, eta benetan zergatik zare hor, ez doia abentura bat bilatzera baizik, eta historiak zentzua dauka, eta ja roleatzen, ez, digamos, papel hori hartzen, hasieratik azteza, era logiko eta on batian. Eta, bueno, zer esanik ez? Roleko joku bada, pertsonaia egiten dozu, pertsonaia egiteko aukerak agian ez die, hain zabalak, baina alatabe denbora pilo bat egoteko emoten dabela uste dut. Jo, niri flipe izten, Bai. Bueno, gero ikusiko dugu, baina, bueno, gaur igual ez, baina badare mod pilo bat ja hau gehitzen dabena, bai. Aukera gehitzen ditzen. Ez que daukuzu presets batzuk, eta normalean itzen duzuna da, aurretik ezagitako konfigurazio batzutatik hasi egiten pertsonaia, orduan konfigurazio askoz gehiago sartzeko mod batzuk dare, eta olako gauza. Baina, bueno, azkenean daukana da, borroka oso elaboratuan, ere ustez, gainera oinarritzen da Dungeons and Dragons, zigak eta eren zugen 5. edizioan, gogoratu 5.1 Creative Commons dala, ez mundua, komentatu dugun izaki, leku eta guzti honek ez, baina bai arauak, orduan zuen bideojokuak egiteko erabili leike, sistema hau. Eta orduan, erakin dabena izan da, guzti sistema hau sartu. Orduan, mai joku honetan, maiko rol joku honetan, jolasten dakizuenok, ikusiko duzue, dela praktikamente berdina egitea. Osea, mekanikak ezagutuko dituzue. Eta, bueno, orduan, jolasteko emoten dago aukera pila bat, zergatik bat, dalako txandakako joku taktiko bat. Oso importantea taktiko esatea, nire ustez, ze bere zailtasuna dauka, eta pentsatu egin behar dozu, pentsatu baita pertsonaia bakoitzak berez jokalari bat izan behar dabela atzetik, ze ez dugu esan, baina 4 jokalarirekin jolasteko aukera dago jokuetara. Oda, zuk badauzkazu origen pertsonai batzuk, hasieratik daudenak lotuta, mundu honekin eta gidoiaren parte edo historiaren parte dien pertsonaia aurre esarri batzuk, edo zuk zuria kustomizatu egin zenke. Eta aukera honeko oso interesgarria da, ematen da bena da gogua, lehenko jolasteko igual origen pertsonaia batekin, edo zuk sortutako batekin, gero saiatu aldatzen, eta gero lagunekin bebai, ematen dago gogua probatzeko aber ze gauza desberdin egin leiken, ze azkenean egiten dituzun izketaldi guztiak, borrokak nola egiten dituzun, hartzen dituzun gauzak, esplorazioa eta danak, oso emaitza desberdinak ematen dutzu. Hau da, galtzen dituzu aukerak eta irabazten dituzu beste batzuk. Ezin dozu dana egin. Bai? Misioak dira eskluyenteak. Egiten dituzun gauza batzuk, eramango zaitzue, beste gauza batzuk blokeatzera. Orduan berriz jolasteko aukera behor nire ustez gogorra dago. Jendean, nik lehen esan do, kejatze zala bi gauzaken. Bat zan kamara ezin dozu gerturatu beheraino eta benetan begiratu libreki, inguru guztia, baizik eta badauka zoom moduko bat, eta inkluso taktikoki urruntzeko aukera bat, baina egia da urrunera begiratze hori ez dagoela, eta tristia da, nire ustez, gaur egun ordenagailu askok baduke aukera hori, ondo erakustia. Eta horrek nire ustez politxa, espektakularidade bat jokuari. Nahiko horbildu leke bai, ez da? Bai, baina normalean beti dago beherantza begiratzeko joera bat mugatuz area, eta bai egongo esan berez
urrinera begiratu eta herriak, hiriak, gazteluak ikusteko aukera. Eta hori igual izan da, errekurtsuak ez, baliabideak aurrezteko ordenagailua izan leike. Baina nik uste gaur egun, etarako da moden bat seguro hori konpontzeko. Eta gero, beste akatsa, teorian, jendeak esan dau, txandakako jokua segaitik, eta segaitik ez real time, ez? Denbora errealean egitea borrokak. Jode, baina eski hori oinarria kentzia da joko, bai. Hori da, guztiz. Niretzat txandakakoa da bai ala bai, Baldur's Gate zaharretan faltan botatzen eban, zergatik zan pausakin ibili da zeinan, ez? Danei beti aginduak eta ematen, baina txandak etzeren ondo definituta eta asko zailago egite zan. Nire ustez, hau etorri da pixkat... Baina, mendiko solako denbora lerroa deko zuzken finean, ez? Argi deko zuen nordoan gero, dana... Hori da, iniziatiba botatzen die, eta orduan ja dago lerro guztiz ondo esarritako bat, eta inkluso zure pertsonaia, segun nola prestatzen dozu nolakoa dan, jakingo dozu iniziatiban igual eukiko aukera aurreratzeko beti. Igual lehengotariko izateko beti. Ez? Orduan, hori be jokuaren parte da, inkluso ordena taktiko bihurtzen da. Orduan, nire ustez, jendeak esaten dara gutxienez aukera eman, eta ez dakit, aukera eman leike, baina berez ezingo zan posible izan hola jolastia. Eta are gutxiago taldearekin, ez? Bestela, bueno, taldeari inteligentzia artifiziala sartu eta ez dakit, nire ustez galdu ingo leuke. Niretzat galdu ingo leuke. Niretzat hau da aserto bat. Ez que joku hola da, jendeak hori da, nire ustez ez da benak ulertzen zedan Baldur's Gate. Nik igual arazoa topatu jotena da. Arazoa baino ulertzen dut ez dala inerreza. Eta da, jende berriantzat, olako jolasetan azten geanantzat, ez da hola hain tutorial bat edo, ikusten ari pantalla 1000 botoi daude, eta ja, zidati zeuk asmatu berdezu. Eta errezarez da. Ez dukin arazo handirik, baina bai horian kasartziek egin eta ala partida maitxu da listo. Hori bai. Baina kasartze donto batea gaitxik, ez? Osa, ez da izen galdute sentiduna zela edo ez dakitz. Baina bai, momentu baten ez dakiz aktibeo eta danapo batik hartzen batia. Azkenean, zun maian, ez, lagunekin eta egiten dozuna asko pentsatu. Eta jendeak esatu, eta hori zergatik, baina ezke hor kontu zibilia zaz, eta aukera guzti horrek asko pentsatzen dira. Eta hemen nola soian probatzen, oso interaktiboa dan, egite gertatzen gatzona da, igual hilite zara. Eta egin zen kehileta jazta, edo, kargatzen dozu berriz eta borroka diferente egin, ez? Ze, askotan dare, jode, hasi naiz borrokan ez dakizeren kontra, eta da, immunitatea dauka nik dauzkaten eraso guztiek. Ostia, eta zidea pentsatzen, zergatik, nola hil neike. Badaukate immunitate hori kentzeko aukerarik, eta ez da zaila astikeria begiratzen, astikeria berezi dauka, posioak, eta hasi behasa, pixka zure balioabideak pentsatzen, ez? Eta guztiz taktikoa. Eta hori nire ustez jokuan parte da, egia da hori, aritzek esan da dena, ez? Igual hasieran ikusten duzu bosteun botoi eta ostra, kontuz. Bai, ez da. Igual hori bai ze kontu behar da, ez? Mai joku eta beltzaren entzat, ja barneratuteko zue holan da eta listo. Ni bai flipe dozte, dekosun askatasuna eitzeko adibidez, zu bota imitaren dekosun edo zein objektu, edo aldozu sakatu pertsona bat eta la bota ez dakit nondik eta ez dakit zer. Nigromante bat baldin basa hildakoa jasotzen dituzuna, eraman zenke bizkarrian pertsona bat ez, zandik o motxilan pertsona bat, eta borroka aurretik bota lurrera, eta hildako gorputzu bat esaten nahi dut. Eta hori berpiztu zure alde egiteko borroka, olako gauza absurduak, ero elementuekin, ez, pila jolasten da. Sua, dara igual, armak, sua, bat amazutan baldin badago, arma honek egiten dau, bat desortzi gehiago. Orduan, erabiltzen dozun magoa sua emateko, eta gero atzetik joatezak gerlariakin, bat desortzi hori gehitzeko. Pixka konboak bilatzen, eta sinergiak egiten, ez dakit, jokalari, pertsonaiekin. Egisa da hori, eta emoten da bela gero, aparte be, pertsonaian horriak eta asko erabiltzen diela borrokatik kanpo. Ez dakit, solitzeko, persuasion bezala jendia konbentzitzeko, deskubritzeko gauzak, inguruan darenak, igual beti dare itxitako ate batera sartzeko, beti dago zuloren bat, erabilizeikena atzeti sartzeko, beti dare olako gauzak eskutuan estenarioan, osea, dare gauzak bilatzea, trampak desaktibatu, ateak ireki, olako tirada pilo badare, ez? Eta gainera poliziana da nire ustez daduak erabiltzen diela. Bai, hori da.
hori oso ondo da. Eta azkenin zure pertsona izen arabera eta doak, hori, beste aukera gaitzak duzu, beste dadoa dekozu, eta nadalako, ez? Claro. Zentzu horretan oso, azkenin lortu dabe, ez, bai joku eruti bideo joku batera, igual zuek ja dituk zaren adin jo, baina seleke hau edo, edo, ez dakiz. Ez, karo, dauka bere mugak, azkenean aurrez programatutako gauza bat da inean, bere muga dauzka, baina egia da, nire ustez dela, inoiz egindan gerturatzea ondienetariko bat, estilontako joku batian, ez? Batez be grafikoki olako askatasuna daukana. Ez que egia, askatasuna, potentzia daukana. Egia da, igual, testuan oinarritutako joku batzuk egon lehizkela, igual, hobiak zentzu hortan, baina, bueno, kasu honetan, nire ustez, txapelak entzeko moduan. Niretzat da 10 bat. Damian... 10 bat, kontestuan. Bai. Damian, galdera bat, ze nik hau ikusiet eta neukere erabiliet eta gordetze azkarra eta kargatze azkarra. Hori ze puntutaraino ebitatu beharko genuke azten aigean jendeak esperientzion bat izateko. Ze beti haukazu tentazio hori, ez? Geizki egin dezu eta aurrekoak kargatuko ez zeiteko. Bueno, a ver, nik bai engoneban saiatu bukatzen. Eta gero ikusi, gero esan, oin kargatuko dut, ez? Taktikoki hobetzeko, baina igual saiatu bukatzen da, incluso espada irten hain desastre, segi puskat, ez? Dare aukera batzuk ematen dut, ez? Adibidez berpisteko taldekideak. Bai. Ez dakit hori erabiltzea ez da oso ohikoa, ze normalean egiten duzu kargatu ondo irten arte. Bai. Noizian behin probatu, zer dan berpistia da inor. Gero ja egiten badazu guztiz roleo, egin zenke hori, nik oso politoa gertatu jatena izan zen, kartzelara eraman ninduela, eta kartzelatik ies egitea lortu naban. Eta gero, ies egin behar duzu, preso sartu zaituen jende horren gandik, eta beste historia basatzen da, eta de hecho logro batzu zeren hor. Eta jende asko, kartzelara ematen daben momentuan, kargatzen badu partida, sekula ez da biziko hori. Ja. Ezkea... Jokua badago pentsatuta gauza askotarako. Hori kontaduratu naiz, ez? Askotan jolas asko RPG azaltzen dizkigutenean, Fallout edo ez dakit, Mass Effect eta hauetakoan, ez dute, bai, zure aukerak influentzia daukate gero gauzetan, edo bukaeran edo, bai. Eta bai, notatzen dezu pixkat, baino ezain beste esaten duten arabera. Baina jolas honetan pila notatu etze. Nik eraki batzu hartu nitun, gero gameplay bat ikusi nun streamer batena, puntu más o menos berdinera iritsita, edo denbora antzekoan, eta bat nina bilen toki baten era batea zijoan historioa, eta beharena oso ezberdin zijoan. Bai. Aliatu guztiak, hiri bat suntxitu inzenkero salbatu. Ezke hori izugarri aldatzen da partida, eta zu izan zuna berjokatzea, jolas honek, justifikatuta daukat, aina ez gaina partida bat, eo bigarrena jokatu lehizketzula. Ezke igual, 10 diferente jokatu lehizketzu. Zenbait gauza repikatuko ia, noski. Karo, aventura berdina da, berez. Bai, baino... Gero aparte, pertsonaia, ez? Esaten duzu, hasi basa pertsonaia batekin, dakuzu beste 7 arraza eta beste 8 klase edo probatzeko, incluso gero multiklaseak egin lehizke. Esan behar da hori, bakarrik 13. mailara igotzeko aukera dagoela, onjokan, DL0 modak erabili gabe, eta daukazu aukera multiklaseatzeko nahi dozu beste. Así que oso potentia da, zentzu hortan. Jolastu ileike kombinazioak, probak, eta gainera hori emoten dutzu aukera partidan bertan berriro sortzeko, respekatzeko, ez? Zure klase aldatu eta beste klase bateko egin hasieratik, ez? Dan aldatzeko aukera daukazu, hortarako jolasteko, ez? Nire ustez ematen dabe aukera disfrutatzeko. Bai, hori, hasi berri bazkenean gustora goteko, ez? Bai. Ni betxet, sentidu denaz, aukera pila dauzela eta ez dakitzela zebez, baina itxo barik, hori bai, naz itxo momentu baten bez. Zerekin hasi zate, kuriosidadez? Barbaro hartu nabala uste dut. Zeratu zingan? Barbaro, borrokalarize edo ez dakitzelan. Kustomizaz, zeuk egin dakoa? Justo bai, bai. Nik uste magoa, baina no seguru egia sartzen. Denbora bat da ez naizela ibili. Eta gero dago guai, ze origeneko pertsonaiak, gero igual zentzua galdu leik gauza batzuk, ez, dialogo batzuk eta, baina haiek be, uste dut insekizula,
osea, berriro aldatu klasia ere, hasieratik. Orduan, nahi duzu jolastia pertsonai batekin, eta da magua, eta zuia esa magua, eta zatuz ez da nahi joatia bi mago. Ba, daukazu aukera, joaleikela bi mago, baina daukazu aukera, uste dut, hau uste probatu, baina aiei aldatzeko klasia. Hau nago seguro, probatu Ja, baina zentzu gatzen. Bai, baina hori ere entzun dut Bai. eta pixkat konbertsazioak eta tokizkanpo geratu lehizkela. Baina esaten duz, eske nahi dut eramatia pertsona hau, gehi adibidez, eta da magua. Eta alata nahi dut eramatia. Ba, ingot, hombre, igual honena egitea zerbait Zure kastikeriak pertsonez, egiten da, baina. Ja. Baina, bai, osea, aukera hori existitzen da, eta hori betxukuna da. Behin jolastu duzula historia guztia eta ezagutzen duzula igual ejatzen importa. Ba, bai, zalantzari barik urteko esustekorik handizena, eta denbora luze zoran ebilko gala uste hondik. Nire este logo... Jokuen artien, ez? Triple A honen artien, bof. Eta da poliki hartzeko joku bat, suabe jolastu, eta orduak emango ditu, baina disfrutagoaz. Hori izan bider da, askotan joku honek, ba, bueno, teklatu eta sagugaz jolasteko pentseta dauz, baina kasu honetan oso ondo moldatu dabe mando atara, nimetzen mando Bai. nebina zepora guzti izan. Bai, Ah, bai? Bai, hori bai, justo bain gido idatxitiko tena ontsa goratu naz. Igual ondo leke, ez, pantalla horren baso zen ez, jesarritze horrena gai horren eta horrekoa, baina testuek eta argi ikusten duzuz, baina sofatik, bai ikusten da nahiko txiki dana, horren beste informazio, horren beste datu dau, txikitzu ikusten dala. Bai, ikusten da hori PC-ko joku bat Ja. dala onjokan, ez, sorreran, eta igual gauza batzuk ez diela superau. Onjokan igual bidar diela mandotarako eta beste era bateko, ez dakit, mekanismo batzuk. Gero agian igual badago hori, Igual zoom bat edo... Hori, ez dakit. interfazi eskaletako zuzer danaz enterego, baina... Badago interfazio eskalatzia letrak, adibidez testua, baina ez da nahikoa. Eta notak eta igual geratu lezke txiki. Nik egia da, Steam Deckian ibili nitzala, eta ondo, eta gainera irakurri dutenez. Oingo aktualizazioakin Steam Deckekuak, igo da pila bat, FPS-ak. Bai, Orduan, hori notizia hona die. bai, Eta errenduetan gero kontutan euki, moden komunitateak tope da bilela, hasieratik. Orduan, igual hortarako aukerak egongo dira. Larianek eman dio moderrei tresnak irekita utzizkie modak egiteko, edo... Ez daukat idari bez. Ez que horre diferentzia handia goten da, A ber, hemen itxan dutze galdera Baldarian Studiosi, eren paginan dago ofizialki, eta esaten dut, do you support modding? Alde zarete, moddingan alde zarete, eta esaten dut, baietz, PC-en onartzen dala, eta gainera engine bat, motor bat gehitu dabela, jokalariak sartzeko eta begiratzeko hortan. Vale, ba, horren Eta gero konsoletako sortzen dien mod ezagunenak ingo dituela opari gratuito bezala. bitxo. Vale, ba, orduan soporte ofiziala ematen diote, praktikamente. Bai, diela putos amos, osea, larian hone dio oso hona die, tío. Ez benetan, nik egia da hori Divinityak eta baneuskan, ezagutzen dituan pixka jolaztu dena, baina oso gutxi, eta oin guztiz fanak naizela, baina uste dute hau bukatzen dutenean Divinity-tara joan naizela. Larian da CD Projekt Red berria? Igual bai. Momentu honetan, Momentu honetan, itxura hori da hartzen, igual gehiago eta dana, Ezerrezetik atera, hostia. komunitatea entzuten duen konpainia bat, jolas oso on bat egin duna, Bai. espero bide berdina ez hartzea. Ez que gero, hainona zanean, momentu batean pizka txarrago esan behar, Bueno, a ber, gauza da, jolas hain ona ez egitea. Gero bestea da, zageintzuena egitea. Proiektek, baina bueno, hortaz asko hitzein izan deu. Eta ingo dugu gaizo, Bai, laizterritzen godu. Baina, bueno, eta ez dakit, egunen batean zuzeneko bat egitea lau pertsonak ero hiru jokalarikin partida soro bat egitea, hileike be bai. Ba, beira, nik uste erabiliko nitzake. Sobre todo, jolas mota hauetan ibiltzen dakin batek, Damian, zuk esan dezuna ez? Zuzentzeko akatzak, baina hau nola ingo zua, osea. Ba, gero igual, euskalo, esaten dut, seguramente nik eukiko hori, maiko DG pilo bat eta aukera berriak ez to jakingo aprobetxatzen, ez? Ba, adibidez, ez di aukera berriak, existitzen ziren mailan, seguro jende pilo bate jolazten dabela hola, baina gero zuk daukuzu zure maiko itxura.
Eta nire mailan adibidez hori saltuen kontua eta ez da asko erabili, eta hemen pila bat esplotatzen da, alturak eta jendia botatzia eta hori. Eta da gauza bat guk ez duguna sekula erabili, eta hemen ikusi dutena eta oso interesgarria dana. Ba, bueno, jolasa gehiago itzengo deu. Ze Damian, zuk esan dezu zenbat ordu ibiliziala? Nik danera, abuztutiko naino, nik hasieran erosin eban, 60 ordu. Eta onjokan lehenengo aktua bakarri jolastu dut. Eta zenbat aktua dauzka? 3. Bueno. Baina jendeak 60 ordutan pasatu egiten dago, Zaten edo, karo, zu joaten basa tope pasatzera. Bai, historia printzipala bakarrik. Jendeak lehenengo asteburuan pasau inzaban. 400 jokalarik ero ia pasau zeben, lehenengo astebukaran. Ordan, ez, zu nahi baldin baduzu pasatzen dozu, gainera, zenbat eta aurrerago egon, esperientzia gehiago jasatzen dozu. Azkenean hemen esperientziakin ja niveletan horri gartzen da hobekuntza. Baina benetan gozatu eta danaz disfrutatzen nahi bozu, poliki. Ba, bueno, jolasona mereziduna, sorpresat izan da bi aspektutatik, zenbat saldu ditun, eta baita ere hain jolasona ateratzea, eta gotira. Bueno, ez da gotira joango dan, baina niretzat da goti. Nire ustez, bai, Horroti merezi dugu bentzet, horro goti bentzet merezi dugu. Urrengo ostean itzengo dugu, zentzan beste kandidatoa, eta... Bueno, bai, 3 dare, Tears of the Kingdom be, jendia... Nahiko hotz geratu da. Ez que horreatik. Eta 3. jendean ikusten... 3. hori da, 3. aurrengorako lako. Bai. Hori da. Ba, momentuz nahi baduzuen itxingo gu bertan, hori komatu dugunez, azkenien oin astelen erengo duguz, grabeko dugu saioak zuzenien, eta gero igandietan naiz irratizen 8:00 aurrera entzutuko aukeriko duzue. Osak abesteri barik urrengarako konbidatu etxen zaituztugu, Twitchen gure txatien parte hartzera eta bertan idaztera. Eta eskerrik asko entzuti harren. Bai. Hori da. Ale ba, aio. Agur.